San Miguel egunan inguruen pixo behar bain eskero, esan gainke urtero itzen dela San Miguel egunien, hau da, iraian 29 dantzan arretxinan. Goizien 12 inguruen, eberdi inguruen izaten da mesa hostien Ximengo espata dantzia eta aurreskua itzen da. Domekan egoten danien San Miguel eguna, domeki jausten danien egota batzixe, itzen da ekitaldi berezi bat, eta urteten die Markinako udaletxetik bertako ordezkarixek, hau da, alkate bat, alkati eta zinegotzi bi, arretxinako zubi honetara arte, heltzen die. Eta beste aldetik urteten da arretxinatik, Ximengo udaletxetik, beste 3 ordezkarik, jai batzordek aukeratzen txusenak. Gaur egun ez dagoen udaletxeri bertan, aukeratzen dauz batzordiek. Batzen die, zubi honetan, emoten dabe garai bateko bezarkada bat emoten dabe, eta agintarixek gaur egun makiliaz, alkar joten dabe makilea. Eta horraz, pixate irudikatu nahi izen da, pixat bakie sinatze aldera edo, ez? Espatatxin bakoitzak egitzen dauz, bi espata txiki. Horraitxe ditzen di espatatxin, espata txiki xeu gieselako, beste danak espata handixek. Eta lehen goitzen dugu oinarrixe demagun hor dagoela oinarrixe, inde, parrillia, beste dantzarianekin. Horren beti lehenengo kinua, espatak sorbalden gainin dugu zela. Lehen goitzen da beste aldera, kanpora, gero parrillara begire, eta gero nire bikotiai parin egon gozana. Gero itzen da bi salto, eta gurpilaz, bi huelta. Haitzen da, bat, bi pauso emoten die, eta gero kruzau itzen nida beste espatatxine, errun itzen dugu kruzetako pixa gorputzen mobildu, ostikadi emon gora,